Brahim, zer prestatu duzu? Tortilla patata. Eta zerezkoa da? Zerezkoa da, hau urdaiazpikoz egindakoa, ez da? Jamoizkoa da eta gaztazkoa. Hau zer deko? Zer eramaten du? Tipuladeko? Ez. Ez? Zuk bakarrik egin duzu? Eta patata, eta oliba, eta gatza. Eta gatza. Zuk bakarrik egin duzu? Nire amaren laguntza. Zure ama lagundu dizu? Oso ondo. Ainhoa, eta zu zer egin duzu? Zer prestatu duzu? Eta zerezkoa da? Vale. Eta zer gehiago, bakarrik? Bakarrik jamoia? Oso ondo. Bakarrik egin duzu? Zuk bakarrik egin duzu? Amaren laguntzarekin oso ondo. Eta zer eramaten du? Patata... Queda alguna. Oso ondo.